berezia da guretzat, 50 urte betetzen baditu. Guk taldean urte gutxi daramatzagun arren, dantza desberdin asko ikasteaz gain lagun asko ere egin ditugu. Nabarmendu nahiko genituzke dantzari esker pasa ditugun momentu zoriontsu eta berezia. Bai Lasarten eta baita Euskal Herriko hainbat herrietan ere. Beraz, dantzan ikasteko, ondo pasatzeko eta leku berriak ezagutzeko gogoz bazaudete animatzen